Txistua 3 zuloko txirula bertikala da. Duela mende askotatik gure tradizioaren parte dena. 3 txistu mota daude. Txirula arrunta edo txistua, 422 mm ingurukoa, txirula, txikiagoa eta nota altuagokoa, eta zilbotea, handiagoa eta baxuagoa. Esku bakarrarekin jotzen denez, bestean libre geratzen da txistularia perkusio instrumentu batez laguntzeko, danbolina. Antzinako txistuak ezurrezkoak edo zurezkoak ziren, eta aditu batzuren ustez, txilibitua izan zen beren jatorria. Hain zuzen ere, duela 25.000 urte aurkitu zuten ezurrezko txilibitua isturitzeko Lamina ziloko bazuloan, Baxe Nafarroan. Aurreko mendeetan txistua musika tresna baino gehiago tresna soziala izan zen. Kostaldeko herrietan, balea bat agertzerakoan, txistu bidez jakinarazten zitzaien arrantzaleei. Garai latzetan, tristura arintzeko ere balio zuen. 1573ko Lekeitioko izurritea kasu, non txistulari bat kontratatu zen gaixoak lasaitzeko. Mendeetan zehar txistuaren musikak jaiak, eskontzak eta ospakizunak girotzen zituen. Hala ere, txistulariarentzat dena etzen erraza izan, elizarekin eta agintariekin zuten harremana zaila izan zen. Parte hartzen zuten erritual eta tradizioak pagano tankera zutelako batzuen ustez. Denborarekin txistua gizarteak begirunez ikusitako instrumentu gisa finkatu zen. 18. mendera arte txistuak ez zuen afinaziorik behar izan, soilik perkusioz lagunduta jotzen zelako. Ilustraziotik aurrera hori aldatu egin zen. Txistua beste banda tresna batzuekin integratu ahal izateko. 19. menderako, txistulari handiek beren birtuosismoa erakusten zuten Euskadi barneko eta kanpoko aristokraziaren aretoetan. Beren errepertorioa zabalduz eta instrumentuaren aberastasuna erakutsiz. Bertan jotzen zituzten dantza herrikoiak zein konpositore klasiko handien piezak. Txirulariak musikari maisuak ziren dagoeneko. Txistuaren askunde eta ospearekin bere tradizioa babestu eta sustatu beharko zen. Horrela, 1927an Euskal Herriko Txistulari Elkartea sortu zen, Eibarren egindako lehen batzarrarekin. Elkartea 125 bazkiderekin hasi zen eta gaur egun 1000 txistulari eta txistu zale baino gehiago osatzen dute. Txistularien dedikazio eta grinari esker txistuak presentzia bizia izaten da raio gure kulturan.